guztioi, eskerrik asko honetaratzeagatik. Gaurkoan, Yolanda Arrieta Malagotxeberriak idatzitako eta Enrique Morentek ilustratutako liburua aurkeztea etorria. Esan, Usurbil udalentzako pozgarria dela gisa hontako proiektuen bide lagun izatea. Usurbil herria aberatsa da, kultur sorkuntzari dagokionez, baina kontuatu ginen duela gutxire arte kultur ekitaldien antolaketa zala batipat udalak diru laguntzen bidez bultzatzen zuena. Beraz, kultur sorkuntza bera ere bultzatzea erabaki genuen diruz lagunduta, nolabait, herriko sortzaileen lana ez zezan hainbeste baldintzatu bakoitzaren poltsikoak. Horregatik, euskarazko kultur sorkuntza bultzatzeko helburuarekin bi lanlerro jarri ditugu martxan azkenaldi. Lehenengoa, hain zuzen ere, Usurbil udalak eskaintzen dituen sormen diru laguntzak dira. Laguntza honen lehenengo deialdia, iaz egin genuen, aurreko bi urteetako lanak aintzat hartuz, 30.000 euro bideratu genituen 2022ko aurrekontuan. Aipatu dudan moduan, 2021ko eta 2022ko 2022 artean, Usurbildarrek egindako euskarazko sormen lanak laguntzeko asmoz. Datu batzuk ematearren, deialdi hartan 10 eskaera izan genituen eta horietako 9 ematzitzaien laguntza. Aurtengo aurrekontuetan ere, diru partida gorde dugu lerro honi usteko eta hemendik aurrera urtekako deialdi izango da eta 15.000 euro bideratuko ditugu. Laguntza honen bigarren deialdia burutu berri dugu eta 2023an ekoiztuko diren lanei begira 4 eskaera jaso ditugu. Datozen egun hauetan baloratuko dituzte teknikariak eta hurrengo astetan izango dugu deialdi honen ebazpena. Hau guztia kontatu dizuet, sormenerako diru laguntza horrekin, besteak beste, gaur hemen aurkezten ari geran Marigona Gorri eta 17 berri liburuak ere laguntza hori jaso duelako. Bestalde, eta aipatutako moduan bi lanlerro jarri ditugu martxan, bigarrena udalbiltzaren eskutik abiatutako geuretik sortuak proiektuarekin ere bat egin genuen 2021an zehar. Lehen edizio hartan 17.000 euroko ekarpena egin genuen eta Itxaro Borda idazleak egin zuen Usurbilen egonaldia. Aipatu behar da, lehen edizio horretan, bi Usurbildarra ere sortatu zirela bekadun Ugaitz Agirre eta Yolanda Arrieta bere. Bigarren edizio honetan, 2023an abiatzen den honetan, 19.000 euroko ekarpenarekin lagundu dugu ekimena eta kasu honetan Usurbili esleitutako artista Matin komikigilea izan da. Apirilean zerretorreko da gurera, bertako egunerokotasuna ezagutu eta bere ekoizpenerako informazioa biltzea. Baina gurera itzuliz eta gaur hemen elkartu dituen arrazoira. Aurkezten ari gera, aipatutako moduan, Marigona Gorri eta 17 berri liburuak Zarauzko 51. Lizarri saria ere jaso duela aipatu nahiko nuke. Zalantzarik ez bagenuen ere, ekoizpenaren maila altuaren erakusgarri inondik ere. Zorionak. Guretzako ere bada, Yolandaren sormen oparoaren bide lagun izatea. Izan ere, Ipuineko aurren tankeran, hortzik kolokan espaldin badaukago ere, euskal kultura aberazten duten gisa honetako opariak ezin usteko. Eskerrik asko. Badiko tamen nego ere eskertu nahi nuke, diru laguntza hori, berez, beste proiektu batera eskatu nuen, eta ura ezin izan zen egin, eta gero eskatu nuen aldatzeko beste proiektu honengatik. Beti ari badikara proiektuka. Honetatik bizi gara, asko eta asko, eta gauza asko eduki behar dira martxan, etenik gabe, batek gutxi egiten badu beste bati heltzeko. Eta gero konturari garen neurrian, lan egiten hasterako, ja, hiletari joan nahi, baina gastu asko daukagu. Eta ez da erraza sortzen hastea, burua diruarekin beti bueltaka dagoenean. Orduan, iruditzen zait, udaletxetan eta apurka-apurka sortzen ari zaizkien diren diru laguntza hori bitartez, lasaiago sortzeko aukera ematen diguzuela.
Gero, beti ez da hori gertatzen, gero, saria datozela, hori ez da beti hola gertatzen. Bida opari bat, ezta? Sari hori esker egin dugu liburu hau, eta lasaiago igaro da sortze prozesuaren ondorengo ekoizte liburu egite prozesua. Era berean, hurrengo urterako beste ipuin batzuk zirriborroatzen hasteko modua ere ireki dugu. Baina hori esan da, gonbidapena udaletxe guztiei, sortzaileei laguntzeko egunerokotasunean. Ez hainbeste goizean behin, eguraren eguna delako, edo euskararen eguna delako, edo kulturetxe bat inauguratu behar delako. Horiek guztiak ondo daude, baina guri gustatzen zaigu sortzea. Eta sortzeko egunerokotasun hortan behar dugu laguntza. Beraz, gonbidapena, usurbildarrak bezalaxe, beste leku batzutan ere, horrela jokatzeko. Gureari helduz, Marigona Gorri eta Hamazazpi berri daukagu hemen, eta gorrinko bat daukagu hemen, nepla guztian, eta gorria, gorriska da, gorriska da liburua, arroxa, naranja, gorria, granatea, gorri guztia dazka, beste kolore batzuk ere bai, baina gorri guztia da dut barruan. Marigona Gorriren irudiarekin urte asko ibili naiz horri forma eman nahian. Guk geuk euskal kulturan dauzkagu hainbat eta hainbat material, hainbat eta hainbat pertsonaia, hainbat eta hainbat kontu, gaur eguneratu daitezkeenak, ezta? Ni gainera zubian nago, Marigona Gorriren berri etxean zuzenean izan dut, eta orain 60 urte betetzear, Otabargarren mundu hontan ikusten dut nola aldatu diren gauza guztiak eta zen neurritan erabiltzen dugun euskal kultura eta baita ere euskal tradizioan daukagun ondare hori guztia. Ez da bakarrik esatea, ze polita zen ura, ez da, jaso duguna, bizi izan duguna, daukaguna, euskal kulturan daukagun hori hartu eta Otabargarren mende honetara ekarri geure kulturatik eraikitzeko gaur egungo kultura garaikidea. Eta hoxe neukanik urteak etorri eta etorri Marigona Gorrirekin. Maritxuteriatuko, hor dago, Marigona Gorri hartu agizarra eta berria ekarri, kopla horiek eta horiek guztiak eta esaten duen, xagoari kontrapuntu egitea ez da erreza. Gaur ere, umeekin aurkezpena egin dugunean, desio bat, xagoa sendatu daria. Eskatu dute, ez da? Baina ez da gura hor eskatzea, horregatik ez dut nik olakorik liburuen aipatzen. Baina, era askotako jendea dago, era askotako familia daude, era askotako ohitura, pentsamendua eta ideologia daude. Eta zergatik ez liburu bat, Maritxuk Teilatuko edo Marigona Gorri dagoelarik, hortzen edo erortzen diren, esne hortzen edo kiken truke opariak ekartzeko. Hor barruan, nik oparien inguruko beste hausnarketa bat ere sartu nahi nuen. Dena baita gaur egun erostea. Eta esaten nuen, ondo dago, baina erosteko bere dirua behar duzu, eta dirua lortzeko bere zerbait egin beharko duzu. Eta zerbait egiteko jakin egin beharko duzu zer nahi duzu egin. Orduan, eskola askotan ibiltzen naiz gurasoekin, irakasleekin, ume askorekin, eta kezka hori ere bat daukan, ez da? Bapateko nahi hori, erosi. Nia zer gertatzen da benetan nahi ditugun gauzekin, zer egin nahi duzu honditan, zer egin nahi duzu, zer lortu nahi duzu, zer ikasi nahi duzu honditan. Oso gutxi galdetzen die gaurko umei hori guztia, eta hain justu ere iruditzen zait hori dara galdetu behar dieguna. Eta horretan bidelagun izan guraso, irakasle, zaintzaile, kontalari, idazle, irudile, bitartekariok, bitartekariok garelako horiek guztiak. Eta gaur egungo umeen gurasoak gara, nahiz da biologikoki danok izan ez, ezta? Batzuk dira, biologikoki gurasoak izango dira, beste batzuk izango dira, gurasoen lagunak, baina ere guraso dira, haien ardura daukatelako eta zaintzaileak daude. Eta
zitzailea daude, eta monitoreak, eta hainbat eta hainbat heldu bueltan. Eta liburu hau, hain justu horretarako bada, da umearekin irakurtzeko. Poliki, atalez atal. Horregatik egin dugu 17 berri, 17 atal. Eta atalak ere, matematiziko dago, kontatzen, utzi oso umeari kontatzen dana. Hori bero ere politia dela. Eta 17 atal horiek, hemen daude denak, eta guztiak arraian irakurri ezkero, guztiekin olerki bat osatzen da. Eta olerki hori da liburuaren muina biltzen duena. Jokatu nahi izan dut alde batetik 0, 8, 9, 10 urte tarte hortan, batzutan kontatzeko izango da, heldu baten laguntzarekin, eta lehen umeek beraiek izan didate, batzutan umeak beraiek izango dira heldu hori, anaia txikiago bati, edo arreba, edo aizpa, edo lehenduzu txiki bati, kontatuko egiten da, ez da? Hain justu ere, ez dut itxi nahi urtea, berez, dendetan jartzeko, minutekitan jartzeko, eskatu egiten digut, adina, 0, 8, 9, 10, baina 0 ere izan daiteke. Eta igual hori ere aldarrikatu beharko gara, ez da? 0 1. Orduan, helduaren figura nire ez oso garrantzitsua da, momentu honetan gainera. Etenik gabeko informazioa sartzen ari zaigu, eta ez dugu tarterik hartzen informazio horrek umearekan zer eragiten duen jakiteko. Ipuinak ere, askotan umeek mobila bezala irakurtzen dute. Beste bat. Horretik egin dugu, bakurka, zatika, egunea zatitxo bat, eta gero berriro hasi, egozen orain, irudiak irakurtzea. Burka, atalkadoa, tarteka, bi horriko irudia dauka, arrasartzeko, eta imaginatzeko ume horien bizimodua. Leheniko irakurleek ere eurek bakarrik, nahiz da, ondoan bat egon, eurek bakarrik ere, igual irakurri nahiko dutelako, orduan, arnasa eman, irudiari garrantzia emateko, irudiaren garaian ere bizikaierako, baina kasu honetan irudiak ari duguna da liburura eta hitzaren lagun. Eta bien artean, hitz egiten duguna da zer nahi duzuzu, zer nahi daukazu. Imaginatu erortzen den kika edo hortz txiki horretan doala zure nahia. Orduan, marigonak horrek hartzen du, bere etxera eramango du, marigonak korrien etxera, eta handago errota handi bat, errota handi hartan sartzen du, eta handik, kemen bomba ateratzen da. Zuk nahi duzun hori, desio hori, apurka-apurka entrenatuz da landuz, lortzeko kemen bomba. Horregatik poliki, handien laguntzarekin, konplizitatearekin, irakurtzeko modukoa da, eta batzuetan letra, beste batzuetan irudia, eta bitartean, irakurtzen goazen bitartean, bizitzari, gure nahiei buruz hitz egiteko, tartea hartzeko aitzakia. Umeekin egoteko, umeekin bizitzeko aldarrikapena. Nik azaltzen dio berari zer nahi dudan, da gara ulertu egiten dit, berehala. Eta gero, behaltzen dizkit etxera, zirriborru bat. Aurrela ondo, eta beti nik esan dagoa dago, gehi zerbait gehiago. Dordu zaten dio, jo, eze ondo, emango dio kolorea, bai eman kolorea. Eta horrela, putetara. Aspaldidanik zagutzen dugu elkar, bizenta txiki egin du, mundu enea ere egin dugu, eta niri ezate berarekin lan egitea oso erraxa da. Eta egiten dugu elkarrekin. Nik Usurbilgo bekarekin ideia banokan, idatzi egin nuen, eta hori osatu egin behar da. Eta berehala
bera etorzitzea dugula. Eta zergatik aukeratu nuen bera? Bera aukeratu nuen hain justu ere irudi edo marrazki mota hauek oso ondo doazelako, lehenko eta protagonistai erori iretzai ez da, horretan gauzten zaizkia, eta horiekin gaudu zen ikusi, bihurria dira, zinira geldik egon, dana jakin nahi dute, igual erantzuna izan ez dira ongo, baina, geroxeautako dira, baina gauza asko egin nahi dituztelako batera, bizia dira, eta mundua jan nahi dute. Energia hutsa. Orduan batzutan nekatu egiten dute, baina indarra da. Eta iruditzen zait oso adin politia daukatela, hortzak erortzearekin gainera, beste gauza bat ere badago. Esne hotzak edo kikak dira pixkat behin-behinekoak. Haurtzaroa bezala. 0,8 haurtzaroa. Pixka da, orain egin dezakezu, zekero etorriko dira, hortzpe, beretakoak. Haiek erortzen badira, gero bentzain gara, da. Baina hauek erortzen direnean ez, zapalatzen ezar. Da, inoiz itzuliko ez den garai bat, eta garai hortan iaia dena egin daiteke. Orain dik unea dala. Eta ari gara orain hori ere erretzen, bezarrak ari gara sortzen. Jaio orduko, hartzen ditu, ematen dizkiegu pantalla bat, berken egin egun daitezen, eta azkargo azkara, eta azkargo azkona, eta batean, umia sortzen dut azkar, egin Eta bitartean ze pasatu da. Bitartean pasatu da, inoiz itzuliko ez den, behin-behineko garai eder hori. Non, beraik oraindik gainera, dena dala posible imaginatzen duten, ez da? Nik horregatik idazten dut. Ez dudalako ahaztu nahi hori. Eta horrela zahartu nahi dut. Haurtzaroa berreskuratu.